zuekin eta gaurkoan meza santuari hasiera emateko gure batailioaren oroigarri eta pekatuen markazioaren oroigarri dedikatua hartuko dugu. Erroki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Heriotza garaiki duen zure seme bakarraren bidez, betiereko biziaren ateak zabaldu dizkiguzu. Egizu, gure jaunaren piztuerako festaburua ospatzen dugunok, zure espirituak eraberriturik, biziaren argira piztu gaitezela. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro de los Hechos de los Apóstoles. En aquellos días Pedro tomó la palabra y dijo: ¿Conocéis lo que sucedió en el país de los judíos, cuando Juan predicaba el bautismo, aunque la cosa empezó en Galilea? Me refiero a Jesús de Nazaret, ungido por Dios con la fuerza del Espíritu Santo, que pasó haciendo el bien y curando a los oprimidos por el diablo, porque Dios estaba con él. Nosotros somos testigos de todo lo que hizo en Judea y en Jerusalén. Lo mataron colgándolo de un madero.
Pero Dios nos resucitó al tercer día y nos lo hizo ver no a todo el pueblo, sino a los testigos que él había designado, a nosotros que hemos comido y bebido con él después de su resurrección. Nos encargó predicar al pueblo, dando solemne testimonio de que Dios lo ha nombrado juez de vivos y muertos. El testimonio de los profetas es unánime, que los que creen en él reciben por su nombre el perdón de los pecados. ¿Es palabra de Dios? Salmo responsorial. Este es el día en que actuó el Señor, sea nuestra alegría y nuestro gozo. Este es el día en que actuó el Señor, sea nuestra alegría y nuestro gozo. Aleluya. Dad gracias al Señor porque es bueno, porque es eterna su misericordia. Diga la casa de Israel, eterna es su misericordia. Este es el día en que actuó el Señor, sea nuestra alegría y nuestro gozo. La diestra del Señor es poderosa, la diestra del Señor es excelsa. No he de morir, viviré para contar las hazañas del Señor. Este es el día en que actuó el Señor, sea nuestra alegría y nuestro gozo. La piedra que desecharon los arquitectos es ahora la piedra angular. Es el Señor quien lo ha hecho, ha sido un milagro patente. Este es el día en que actuó el Señor, sea nuestra alegría y nuestro gozo. San Paulo apostolak olosarrei, zenideo. Kristorekin berpiztuz zeraten ezkero, zabiltzarate goiz ondasunean bildu. Han bait dago Kristo jaungoikoaren eskuin aldean jarri. Irrikak izazue goiko ondasunak, eta ez lurrekoak. Hil bait zerate, eta zuen bizia Kristorekin jaungoikoaren ezkutaturik dago. Gure bizia den Kristo agertuko denean, zuek ere agertuko zerate aintzaz arekin batean. Jaunak esana? Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Joanen liburutik. Astearen lehenengo egunean, Maria Magdalena hilobira joan zen goizean goiz, oraindik ilun zegoela, eta harria hilobitik kendua ikusi zuen. Laizterka batean Simon Pedroren gana eta Jesusek maite zuen beste ikaslearen gana joan, eta honela esan zien. Hilobitik eraman egin dute jauna, eta ez dakigu non jarri duten. Atera ziren Pedro eta beste ikaslea, eta hilobira abiatu ziren. Biak batera zikoa zen laizterka, baina beste ikaslearek Pedro baino bizkorrago ibilita aurre hartu zion eta lehenengo iritsi zen hilobira. Begiratu zuen eta lurrean oihalak ikusi zituen, baina ez zen sartu. Iritsi zen atzetik Pedro ere, sartu zen hilobian eta ikusi zituen oihalak lurrean. Buru gainean eukitako zapia ordea, ez zegoen oihalekin batera, alde batean bildua baizik. Orduan sartu zen hilobian lehendabizi iritsitako ikasle hura ere, ikusi zuen eta sinistu. Ordura arte ez baitzuten ulertu liburu santuak dioena, piztu egin behar zuela hilen artetik. Jauna esana.
judutarrek ohitura asko edukitzen zituzten, arauak eta kunplitu beharreko gauzak eta usabioak eta sekuleko garrantzia ematen zieten guzti horiei. Batzuk Moisesen legetik zetozenak, beste batzuk ordea mendeetan zehar nolabait ere sortutakoak, baina ohitura horiei izugarrizko garrantzia ematen zieten. Eta horietako bat zen lurperatzeko moduarena. Nola lurperatu hildakoak. Halako oihal bat jartzen zen, hanketatik bururaino buelta osoa emanez, eta gero beste zapi batzuk buruan eta hanketan. Eta ongi prestatzen ziren hildakoen gorpuak. Jesusen kasuan gertatu zen bere heriotza suertatu zela ostiral atxaldean. Esaten digute, liburu santuek, 9. orduan zela Jesus. Eta erromatarrek kontatzen zituzten orduak goizeko 6-etatik arituta. Hau da, goizeko 7-tan ordu bata, goizeko 8-tan ordu bik. Eta 9. ordua atxaldeko 3 dira. Horregatik badakigu Jesus ordu hortan hil zela. Eta gorpua sartu behar hilobian ilundu aurretik. Eta horregatik presak ibili behar zuten gero larun bat abaitzen, eta larun batetan beste ohitura oso fuertea judutarren artean zen, batere lanik ezin zitekela egin. Horregatik larun baten ezin zuten deus egin. Eta presak sartu behar zuten Jesus ilundu aurretik. Eta hala egin zuten. Eraman zuten Jesus, eta igandean, goizean goiz, argituta berehala joan ziren Maria Magdalena eta beste emakume bat hilobira. Acudieron nada más amanecer porque el viernes, al haber hecho a toda prisa la preparación, digamos, del cadáver de Jesús, tenían que ir el domingo a la mañana a preparar bien. Llevaban unos perfumes, llevaban unos ungüentos para preparar el cuerpo de Jesús. Y su preocupación era quién iba a mover la piedra que se había puesto para sellar el sepulcro, porque le habían metido en una cuevecita de piedra a Jesús, le habían puesto una piedra enorme en la entrada para que se quedara ahí dentro. Y era la gran preocupación, y estaban pensando, ¿quién nos ayudará? Tenemos que encontrar a alguien para que nos ayude a mover esa piedra. Cuando llegan, María Magdalena ahí, encuentran que la piedra está movida y van corriendo a avisar a los discípulos. Y hoy, como todos los años, el día de Pascua, hemos escuchado la versión de San Juan, que nos cuenta en primera persona cómo vivió él aquel momento y cuál fue su proceso de fe. Tenemos que pensar que cada discípulo tuvo un proceso de fe distinto, tuvo una, vamos a decir, perspectiva distinta de los mismos hechos que habían acontecido. Entonces nos cuenta San Juan que fueron corriendo Pedro y él al sepulcro. Cuando se refiere a sí mismo, en su evangelio nunca dice su nombre, dice el discípulo, aquel al que amaba tanto Jesús, o dice el discípulo que era conocido, por ejemplo, el día de la pasión del sumo sacerdote, o siempre dice de esta manera, pero nosotros entendemos perfectamente que se refiere a él mismo y no quiere decir su nombre. Entonces nos cuenta, eso sí que lo quiere dejar claro, que él llegó antes que San Pedro. Fueron corriendo y llegó antes que San Pedro, pero se quedó a esperar para que entrase primero Pedro. Y entonces nos explica San Juan en qué momento creyó él que había resucitado Jesús. Y era en el momento que entró y vio aquellos lienzos y sobre todo el otro paño que se había puesto encima de la cabeza aparte. Dice que él es cuando entendió lo que hasta entonces no había entendido, que dicen los libros sagrados que tiene que resucitar de entre los muertos. Y ese fue el momento en el que San Juan creyó y que comparte hoy con nosotros. Cada apóstol lo vivió de una forma distinta, otros no creyeron hasta que no le vieron, resucitado, etc. Pero San Juan, y es una cosa muy bonita, nos cuenta en primera persona cómo lo vivió él. El hecho principal que, vamos a decir, fundamenta toda la fe cristiana.
la resurrección de Jesús. Por eso la Pascua es la fiesta más importante de todo el calendario cristiano. Paskoa dugu festarik printzipalena, eta Paskoaren inguruan gaineko guztiak jartzen dira. Beti aldatzen da eguna ilargiaren arabera, baina beti saiatzen gera ospatzen, judutarrek gutxi gorabehera ospatzen zuten garai berean. Judutarrek ospatzen zuten Jaungoikoak bere herrian Egiptotik askatu zuela, libratu zuela, itsaso gorria zeharkatuz. Eta haientzako guixezan gertakizun historiko printzipalena, bere fedea oinarritzen zuena, eta guretzako modu berean Jesusen piztuera da. Pozez, itxaropenez, ospa dezagula, eta ospatzeak gure fedea bizkortu eta indartu dezaigula. Espiritu Santuaren egitez sortu eta Maria Birjinagandik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean mintzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta Jaungoiko Aital guztigunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Eliza Santu Katolikoa, Santu Elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizia. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, bereziki gaurko egun honetan sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Jesusekin pertsonalki topo egiteko aukera izan dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Itako galdere erregutuko dugu. Gaurko meza santua bereziki kontutan hartuko ditugu Jose Mari Eskameti, Blas Satrustegi, Manuel Iribarren, Martin Otamendi, Pili Estanga, Ostokaizko difuntuak eta Maria Portu. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Bera da, munduko pekatuak kendu duen egiazko bihotza. Bere heriotzaz, gure heriotza ezereztu, eta bere piztueraz gure bizia berritu duena. Horregatik, pazko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ekero guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Egitzazu bada sartu ogiako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez hartitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ezatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kalizaturik berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ondatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire horregarri. Biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen bizkituko zuri eskerrak emanez aldarean zure sartuntzari onartu daituzulako. Eta apainik eskatzen duzugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun ospar Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna, bizteko itxaropenean joan diran gure
gure senideak, bereziki, Jose Mari, Blas, Manuel, Martin, Pili, Osto gaizko difuntuak, Maria, eta hildako guztiak ere abitzazu zure aurpegiaren argitan, errukizak ezkidu arren, guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria Itzina Doatsuarekin, San Jose bere senagarekin apostolu santuekin eta gizati guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zeitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honekin eta honengan, zuri aita Jangoikoa guztidun horrein, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztian, gizati eta gizati guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiarik jarraitu, ditur gabe esan dezagun. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik eman guzu bakeak egunotan, zure errukiari eskarkatetik garbi bizi gaitezen eta eskualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuzena da apostoluen bakea utzen dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea, beti zuekin eta eskurik eman gabe, emaiozu bakea ekarri. Jangoikoaren bideosa, pekatua, errotik jauna. Jangoikoaren bideosa, Una hemen jangoikoaren bideosa, munduko pekatuak entzen duena, zorionsuak jaunaren maila deitua.